Begia izan da holako barne bulkada bat, buruan jarri eta esan, hau egin behar diat, gauza xume bat, gauza nolabait emanaldi sofistikazio gutxiko eta nolabait formato txikiko gauza bat, hartu lete eta esan, bere 10 bat kantu kantatu, kokatuz bere ibilbidean, aitzaki bezala hartuz kontatzeko nire ikuspuntu pertsonaletik, interpretaziotik, bere ibilbidean ze gauza egin dituen eta horrek nigan edo gugan edo gure belaunaldierengan nola eragin duen eta hoxe egiteko gogoan neukan. Munduan zehar doa giza berea. Xabier Leteren kantak eta bereziki letrak oso txikitatik hasi ziala, nigan eragiten eta nigan moduan, uste nire belaunaldiko jende askorengan, azkenean 9-10 urte genituela Nafarroako udalekutan edo herrian edo etxean, entzutean ni naiz bat edo bere kanta existentzial eta garrasi sozial horietan esate zituen gauzak, aur baten barrura asko sartzen diala, bereziki berak daukan esan indar horregatik, lete izan da oso formulatzaile ona, oso formulatzaile zorrotza, esaldiak ematen dien pixuak, ematen dien indarrak, horrek eragiten du nolabait, barrura sartzea, aur baten belarrietara, hainbat formulazio. Ire bihotza txori zauritu, ieska joan zain, atseden bila, harime bat, unan bizitza, urratu adun, keinu bortitzez, oroitzapenen, labegorian, gorpuz gogoak, tormento luzez, kiskalirikan, deseginikan, bizi baintzenan, deserri hortan. Bertsolari bezala ere, eta ez niri bakarrik, uste hitzein izan dut Andoni gaina eta beste batzuekin, nik uste euskitzerengan, eta hor belaunaldi batengan, eta aurrerago ere bai, hauek Maialen Lojanbio eta den belaunaldian behar bada Leteren gauzak esateko modu indartsu horrek eta formulatzeko gaitasun horrek izan duela eragin. Ire aitaren eriotzura bilakatu zain, orain eriotz, oiulertu bat, utzi digunan, zauri guztien, seinaletako. Leteko olako emanaldi batean kantatzeko moduko kanta asko ditu, eta zaila egin zait zein aukeratu eta zein baztertu, igual baztertu ditut askotan ezagunenak edo, baino iruditu zitzaidan bere ibilbide hori, ez da hasierako poesia sozial hori, ez bere belaunaldiaren ametsen formulatzaile moduan, poesia existentzial edo kantu existentzial, ilun eta gogor horiek. Gero pixkat egindako ibilbidea, pixkat iesera eta bizitzari beste era batera begiratzera, maitasun kanta bat edo beste, bukaerako bere ibilbide espiritual, religioso hori. Guzti hori ilustratzeko balio zuten kanta eta poemak aukeratu ditut. Xabier kokatu zen, hasierako fase horretan, belaunaldi, ameslari, utopia zale eta mundu berri bat nahi zuen belaunaldi horretan. Dena hartzen da zutagar kausaren alde. Folleto batzuk eman diozkate, hutsaren truke debalde, Marx eta Lenin ikasi ditzan gehiegi nekatu gabe, 3 astetan egiten zaigu fede berri baten jabe. Behar bada erreza da orain pixkat distantziaz begiratzea horri, baina nik uste oraindik ere neurri baten hor gaudela, ezta? Eskerraren hainbat dogma eta hainbat gauzaren errezakak
diela gaur egungo proposamen ideologiko asko gehienak behar bada. Eta zentzu hortan badela behar bada garaia, udan nik egiten duan goeta bat, baina, konpartitzeko, badela ez ideologiak errebisatzeko garaia. Leteren hainbat gauza aipatzen dira, eta ibilbide oso bat, nola labur esateko, eta igual gauza batzuk azpimarratzeko bukaeran azpimarratzen ditudanak, hori, ez da batetik bere benetakotasunaren testigantza utzi zuela bere ibilbide osoan, ez da, bere egiaren bila gauzen, benetako aurpegiaren bila egindako saio bat izan zela bere ibilbidea, hasieratik bukaeraraino bilakaera oso batekin, ez da. Ikuspuntu agnostiko eta existentzialistagotik, ikuspuntu religioso eta espiritualeraino bidea eginez, baina dozein kasutan ere une oro libre izaten saiatuz, garaiko ideologietatik, garaiko multzokerietatik, eta zentzurtan oso leial bere bidearekiko ez. Batetik, nik hori azpimarratuko nuke. Eta bestetik baita ere, Letek bide horretan duen nolabait errealitatearen begiratu global baterako joera, ez da. Egur ezearen kea goiak du kolore. Egunaren atarirantz zauri bat gordina, odol beharrean urre. Sakoneko lainoz gora tontorrak elurrez, itxasoa iduri, ametsezko ontziez. Bide ertzean ez marrubi ez belargi zenik, otalorea bakanka, goiztxo karrasika, udaberriari deika. Bai, egia da, Leteren kantu gehienak bere lehen arokoak ditugu, lehen aro, poesia sozial, existentzialista hori egin zuen arokoak dira kantu gehienak, eta gure memoria historikoan gelditu diren gauza nagusiak, ez da. Bigarren aroan ja behar bada, 40 piku urtetik aurrerako horretan, kanta gutxiago egin du, eta dituguna bere poemak dira, ez da. Orduan emanaldian poema batzuk ere errezitatzen dira, ez da bakarrik kantua. Eta kantua den kasuan ere, kantua da pixkat biluzia bere hasierako garaian moduan, ez? Gitarra bat hartu eta gitarra eta hotzarekin kantatzea. Nahiz eta emanaldiaren bukaeran piano eta biolarekin ere badagoen zertxo baita. Bizidunari aberri apala gertatzen zaion etxe orokorrean, eresirik gabe hil ziren gure aurrekoak, duintasun isilez, haiek denbora ukatu baten kudeatzaileak. Goizero begiratzen zioten mentura itxuari, ohiko afan larrien beira lurrunduan, eta liburu ertsi batean misterioa zantzutuz, apal zeramaten, zorte bakartian zeruen iraina. Egia esan da, da poema bat berak ere errezitatzen duena, eta poema hortan gauza asko ikusten dira, baina oro har, gure azken belaunaldi progresista honetan ikusten ez diren sensibilitate batzuk ditu, ez da. Eta nik uste hori aipatuko nuke, bereziki, azken 40-50 urte hauetan, ideologia multzo handi hegemoniko bat izan dugulako euskal munduan, eta da nolabait progresismoaren oinarriak dituen superideologia bat nolabait esan da. Eta, Xabierren begiratua desberdina da, ez da. Eta iruditzen zait interesgarria dela nire ikuspuntutik gaur egungo ideologia progresista hori zulatzen nahi delako, eta beste elementu batzuetara ere begiratzera deituta gaudelako. Eta ez dakit zenbateraino pentsatu zuenaren mamian, baina jarreran, bai horretan Xabier inspiratzailea dela, bere bidea egitearen kontu horretan. Eta iruditzen zait, oin aipatu berri dugun poema hau ere, Ene Aita Zenari poema hori ere, belaunaldi zaharrei begiratzeko moduan, eta belaunaldi zaharraren hainbat elementuri begiratzeko moduan, esanguratsua dela.
iragan denbora rotza, berdin kontsuminezake, bainila gozo artean, itxaso urrun batetan, irudimena galdurik, udaberriko euritan, larrosak pizten ikusi. Egia esan da oso ondo sentitu naiz. Egin nahi nuen hauxe zen, ezta? Formato txikiko gauza bat, are txabaletan, hau da, nire herritarren aurrean eta nagusiki lagunen eta ezagunen aurrean, eta hoiei gauza sofistikazio gutxiko gauza xume bat eskaini eta Xabi Arletenen garraiatzaile izan da, lagunen aurrean, eta oso pozik, egia esan da, ikusi nuelako egon zirela, irriparreak, malkoak egon zirela, unkidura hitza asko erabili nuela Xabierra aipatzeko, eta unkidurak sortu zirela, eta nik uste gehiago ezin dela eskatu. Ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari da urruntzen, Antillak zintzilik daude, argazkien paretetan, karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan.